Bueno, Mikel, Kafes Bakiko final laurdenetara, final erditako txartela Daniel Elezkanoren kontra, eta ezin izan duzu partidu irabazi. Hau beste mundu baten dago jolazten, bueno, pozik nago kampeonata gaz, eta pozik etxera. Naiz eta galdu, bueno. Favorito bere irteten zan, da gana kontuen hartu behar dugu, zuk 15 urte deko zuzela, eta berak 16 eginda eta gorputza be, formatuko daukola. Bera favorito kampeonatera azteko nire ustez, eta bueno, bai. Beste gorputz beharreko askoz bindar gehiago, eta gehiago mototxo, eta... Dana ala, ez dakit txapelketa hasi zanean, hain urrun heltzerik espero zendun. Keba, ni juraz partidu, irabazten, eta onartino geldunaz, baina, bueno, ez nahen espero onarte heltzio. Imaginatzen dut, danok gustora zagongo zariela, baizu, zure familia danok, txapelketa honetan osatu duzun lanagaz. Oso posita, bueno, bai, nahen espero, eta... Egin dago lan eta bebendu egin dugu jurretako klubien, eta, bueno, ondo. Imaginatzen dut, oin jasotzen zabizen fruituak aurretik egindako entrenamentoetan eta egindako lanaren ondorioa dela. Entrenamentoetan oso ondo gauz, palok eta asko laguntxo asku, eta bai jozetxu eta bai beste guztitzek, beti dauz ganien eta eskerrak eurei, onar lugara. Bueno, Pablo, berape eukizean, azte duran Titinen kontrako Lauterreko txapelketa, berabe Lauterrekotik kanpora geratu zen. Beti ezin da gazi, Titin berona eta... Bueno, eta urrengo, ze hitzordu dekozu, baduzu lan buruan txapelketaren bat, edo parte hartuko duzunik? Horren gauz Bizkaiko txapelketan, eta zibigara bera trinketean jolasten, eta momentu zoan edauz. Bizkaiko txapelketan, zelan hasi zara? Partida gare jolastu gu, eta irabazin dugu hori, eta bueno, urrengo eko jaungo domekan, eta oin hori kanpenatuen. Eta trinketakoa, ze txapelketa da? Banakakua zibigara, baina bueno, bai. Eta ze esperantza, baduzu esperientziarik trinketean edo? Bai, arekorte jolastu nagoen, bueno, esperientzia da, politia jolasteko, eta pozik, ez urtetan dauen. Bale, Mikel, eskerrik asko da zorionak osatu zen txapelketagatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, Pablo Erazaluze, final laurdenetan, Kafes Bake txapelketa, Mikel Berenko Elezkanoren kontra, 13-3, azkenan emaitza esanguratsua, baina Mikel Berenkoaren orain arteko lana azpimarratu behar dago. Bai, nik uste egia zen oso txapelketa hona egin dela, eskuetatik behar oso justibilia, eta bueno, behintzat eskuak eta errekuperatu dauz da, bueno, egia zen bagar oso partio gorra zeukan, Elezkanoa nik uste pelotari badala ja indara gola, indarrez da oso nabarmen da bera baino gehiago, eta bueno, baina nik uste Mikeli zorientzoko dela, nik uste txapelketa oso ondia egin dula. Eta Elezkano bera, txapelea irabazteko moduan ikusten duzu? Ba, nik uste bera favorito izango dela, pasadan urtean bera izan txapeldun kadetetan, aurten nik uste kadetetan ez zeukela jokatu beharra ez, juvenietan jokatu beharra zeukela, baina bueno, nik uste bera dela favorito garbia eta berak irabaziko duela ez. Mikelek aipatu duzko, orain Bizkaiko txapelketa bat eta trinketean be hasiko dela. Zela ikusten duzu, trinketean aurreko urtean be, badoko aurreko urteko esperientzia? Bueno, ni ez naiz oso trinketekoa ez, gu jorretan gauz entrenatzen monitoren honi, eta bueno, zaosten arazo izela jolasten trinketien, eta bueno, ni atik ez dago pegarik, baina bueno, nik uste Mikelek eta pelotari guztiek frontoien egin berdutela lan, eta hori dela importantena ez. Imaginatzen dut, 15 urteko gazte bat, lan evoluzionatzen, garatzen eta hobetzen ikustea be, zerutzako be posgarra izango dela. Ba, nik uste Mikelek, además, proiezio ona daukala, ondio gaztea oso bigun dago ez, persona modan da inbari dago, baina nik uste pelotari oso polita dela eta aurrerantzean berakin kontatu beharra dagoela ez. Zuk zeupen Lauterdiko txapelketako partidua ikusten duan, asteburuan Titin 3. kontra, eta ezin izan zentzan irabazi. Bueno, bai ez, nik uste oso txarta zintzela Titinin kontrako partidan, baina bueno, gero bera partio txukuna egin zuen eta merezimendu oso irabazi zuen, eta bueno, ni baino bea izan zen eta bakarri geratzen zen bera zorientza ez. Bederatzi da utxeko hasierako partzial hori zamaztu negia izan zen? Ba, egia zen lehenengotan oso bentaja handia hartu ostan, eta bueno, bentaja hori gero buelta hartzea oso gogorra egiten da, eta bueno, azkenean ikusi izan, hor 13 eta 9 hurbildu nintzen, baina bueno, ja azkenean nekea pixkat gorputzen, eta bueno, oso gogorra izan zen partidua ez. Pablo, eskerrik asko. Bale, zuei.